...2014en Portugalea junginen udaran, han interkambio moduko bat itea, behaien emanaldi sorta bat zeuzkaten, eta bueno, bertan izan ginen dantzan. Eta ondoren 2015 de, bueno, hemen gertuxeago, Irurtzunen, Naparron aktuazio bat eskaini genuen bertan, eta aste honetan, bueno, aprobetxatu dugu, asteburun ez daola Tolosan movida hondirik, antolatzeko bai Portugaldik eta bai Irurtzunendik datozenen bueno, jaialdi moduko bat, eta bueno, bai lan baten ospatuko da, lan bat arratsalden, 5:00 hasiko gea, bai udaberrikok, bai Irurtzungo dantza taldeak eta bai Portugalgo dantza taldeak Tolosan zehar kalejira bat osatuz, eta gero 5:30 eguraldian arabera, baina bueno, aste honetan ikusten deunan arabera, pentsatzen dut hementxe Iberdura plazan izango dela, jaialdi bat eskainiko dugu, gutxi gorabehera ordu bete irango duna, Portugalgo taldeak ordu erdi bat izango du dantza egiteko, eta Irurtzungo taldeak beste ordu erdi. Nik uste dut ordu laurdeneka banatuko diala, be ikusiko dute. Eta bueno, Irurtzungok euskal dantza tradizionalak eskainiko dizkigute, eta Portugalgo behaien hango dantza tradizionalak eskainiko dizkigute. Diferentzia asko dago dantzetan? Hombre, bai. Tradizionalki eta historikoki oso herrialde desberdina dira, eta bueno, guk gureak oso ezagunak ez dizkigun modu, Portugalgarrana oso desberdina dira guren artean, eta behaiek asko harritzeien modun gu behaiek ikusita den nahiko harritzea bai, normalen.